Aizoko euskera taldeek Euskeraz bizi nahi du. Horregatik apirilak 25ean Denok anaitasuna. Eta erronka botatzen dio. Aizoko guraso elkartei. Euskaraz bizi nahi dut. Kauzereak bidezak azuzu. Euskaraz bizi nahi dut zen goztetik. Ez da amiz bat, nire gabezikan. Etxean kalera. Lanen lan arten. Zirgin joatekoan. Zoatzen hartzekoan, inginen bizin jabe. Nortasun eta izaera gorde gabe. Kalean bat eginoz. Elkar materiala erakustearen. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Aizoko guraso elkarten euskaz bizi nahi geulako, apirilen 25 dena anaitasuna. Eta erronka luzatzen dio, Aizoko antzerkitaldeei. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz. Tortilla no queda. Pues tortilla. ¿Y cómo se dice por decir? Sopa. ¿Sopa? Pues sopa también. ¡Hala! ¿Y cómo se dice alcachofa? ¿Alcachofa? Pues alcachofa, hija. Alcachofa. Pues sí que es fácil hablar en euskera. Sí. Muy fácil. Tú empiezas y sale. Ponni, euskera bizi nahi dut. Zuek euskeraz bizi nahi duzuen? Gu bezala. Euskeraz bizi nahi dugu. Ba, euskera bizi nahi dugulako, apirilak 25ean dena anaitasuna. Eta guri erronka pasatu diu Aizoko guraso elkarteek. Eta gu lagun arteai. Hoxe. Egualdean, eta iruñean apirilak 25ean eresun kriston antolatu dela. Baina ez ere dikuru, euskera galde? Zalde eskoldunek izan eta euskera bizi nahi. Aresoko lagun arteek euskera bizi nahi dugu. Jo, eta guain, erronka zari bukarte dugu. Antzerki taldei? Ezin edo. Euskera taldei? De bai edo. Ikuste guraso elkartei. Ez duk de bai intzuen? Nazabal eskolako irakaslek austroai? Bai. Bueno, zuen txanda. Euskaraz bizi nahi dugu. Apirilak 25ean denok anaitasunara. Aresoko irakasle taldeak erronka luzatzen dio Aresoko udalari. Eskolatik erronka bota digute. Eta guk euskaraz bizi nahi dunez, apirilen 25ean anaitasunan izango gara. Erronka utzi bakarrik ez, gaina paketokiri bai erronka luzatzen diogu. Guk euskaraz bizi nahi dugu. Udaletxetik erronka aiatu zaio. Eta paketokin ere euskaraz bizi nahi deulako, apirilean 25ean herri guztia anaitasunera. Gonbidatzen zaiteo. Gu han izango gea.